Bueno, y ekotalua, nola sortuan ekotaluan historia? Historia, oen dala, bost urte, seizazpi, incluso, igual, amabos aturte atzea, jumbarra sekau, ez? Bai, feritajun, bai, feritajun, beti iguala zeola, beti taloa txoixuana, beti irugi jarra, gazta, jo, txokolatia bapaten sartu zilen, gauza zoragarri bat bezala, eta urtero iguala, eta, ala, beti, ez, gozatu tomazetan, eozein feritan, ez handu baten batek, zehote, desberdina, ateako, pelotan garatia bukatuan, 2008, 2008 ingurruan, da, zanean, bueno, beste, kampeonaton bat, behar dia handik hemen, bizitza handa zea, eta esanean, bueno, beti pentsatu zen dira, taloa mejoratu inbarra da hola, obetu, aldatu, eta izpilu egun ematen beratu, eta hola jarri, eta ikintzak. Esan nio neguru ahi. A ber, baina hori txantxaek, oi gileak. Izpilu ahi botario, bai. Ia, izalikati, ahi. Izpilu batzotan gauza hundikak gertatzen dira, eh? Bai. Asko ke bai, igual. Ta zer antun zilean izpilukuak? Ba, esan zilean. Intzak. Ez dut esango esaldia bea. Zer, ba, barbaridaren bat botazian. Barbaridaren bat botazian, eta nik horri unko ez zin. Barbaridade hoi, astezan ez dakak hortikan, da geho beste akuntza, bai. Hortikan, hasi guan dena, guraka, hasi era, pentsatu denean, bueno, irina behar dia bola ekologikoan, da nik nekazal ikasketa zizkatelako, eta basikiat, natura zaintzian garantzioa oso ondila dela. Bai. Eta esan nean, bueno, fikat ekologikoan ingurun ikasi nilane bai, eta esan nean, hau behartik izan, hildo ontatik anjun barrazek hau, eta hortik aurrea. Bale. Fikat historiare ikasi genin, da esan nean, bueno, nahi iruditza zait, hartu bat zehatik emateun tripan mina, ez, talua, ez, batzu jan da, ezin dut jan gehiago, ze, etxeak humarrakat, okistu betekadakat, o batzuk esateko be, brrr, o goitik, o behitin ikua. Hori gauza bat ezango jat, nik bost ezango jat, aberregileaken o abernekin bata hon. Ni amunak esatzitxan, amuna pepita, behazen darra, ibezela goierrikua, arek esatzitxan, talua guain jateana, gordina jatea, gui beti etxian talua puztu itezan, puztu, ondo puztuta, ondo puztuta zehonien, hor zehonin da. Hortik anzetorrek pixkat, Antzeko zehozer. Bale, bota higo. Bere garaien talua, igual bai egitzen zuen txapaganean, zuen amonak eta txapaganean egitzen zuen gozo, eta tenboa luze. Bai. Hortun, hartu gai, itieko, zekin, sukaldatzeko, denbora ematez zion. Sukaldatzeko, denbora ematez zion, oida. Baina guain zeparatzea, dana azkar, dana ferin, tope, ordu beten irumila taloatea nahi, eta ezintza jo, utzi, 10 minutu, hor, zun, poliki. Claro. Ba, hoi pasazan ez orduan horretik, erdi gineak o... Erdi gordineak eta orduan ez tega inbeste hain ondo sartzen, ez da? Oida, ez da hain ondo sartzen, hoi egitea. Bale. Orduan, zer somatu guan, zer bilatu guan izateko hobeto osasun garrio edo hobeto sartzeko talori. Euskal Herrin ez da... Hemen gauzat esango jatiteko oidek, hau inberdiakenak erditik moztu, eta hemen jarriko ekola, eta raiatu ingoe, bale? Erki. Erditik mozteko orlaxe, eta hartzeka sal aldetik an, zerrara, eta gio beste aldia, bale? Bale. Oidek, tablan jarrizak ondo, oidek eta. Bale, eta zei zakontatzen, a ber, zein uan. Bai. Igual Euskal Herrin jendiago lasko ez daki, baino hartua berez, bueno, baki unundik etorri dan. Bai, Ameriketatik. Oida, Ameriketatik handa. Ameriketan prozesu berezi bat ikio dute hartua, izesatu bebestela, digesti joan zago oso txarra dala. Bale. Ikioe, nistamalizatu esatzen zaio. Nola? Nistamalizatu. Bai. Eta zertan datza horrek, a ber. Nistamalizazio horrek ikio karian egosi hartua. Ni guaindik ondo, ez dakit, prozesua nola ikian, baino bakit karian egosteala, urakin, da horrekin pasta bat ikiala, eta gero pasta horrekin o irina bihurtzea, o pastan beha talua ikiala, ez? Bale. Ta haik esatezuen, bestela hartua etzala bat digestio honekua. Bale. Bueno, hoi asmatu zuen, hoi intzuena urtetatikan. Ta hemen, eskaldunak, atxuk, estomagoa fuertia zekau, eta pentsatu genuen, bueno, hau gordinike jatea dauke. Hau gordinike. Arazoik, abe, gordinike eta ea ningo dut, eta gainea osasun garria izango da. Eta hor, nik teoria batzu bauzket, ze pasazan hartuakin, da ze garaioitan, da ze kristo pasazan da. Ba, omen dago, gaixotasun bat, deitzen dana pelagra, esatzaiona, hartua ez nistamalizatutako ondorioz sortutako karentzi nutrizional bat. Bale, nik guen hori esateiakena horren arira esango nilean pixkat
ogillakin fermentazio gabe gertatzean bezala, gutxi gora bera. Zabakik guain ogillakin jendiak zeliakoa diala, o bai. Estibola ondo bai. Digestitzen, osea, fermentazio bat pasabi ardu ogillak bai. Digestioa ondo inahal izateko. Eta igual gaur egun gertatzeko ogilla itelela, ere bai, ordu beten fabriketan, eta ogi hori estekela osasun garrila. Bai, bai, alde batetik horti dihua. Kasuntan vale. Hartu hai, ezin dillo hartu legamila, ze gluten gabeko... Ez dakalako, bai, bai, nik esate jat, ba, pixkat... Antzeko zerbait ematezialako. Bai, bai, antzeko zoz ematezun. Kasuntan, aiek esatezuen, latinoamerikarrak eta amerikarrak bai. Esatezuen, kariakin, asoziazio hona itezula, eta askoz nutritibogoa dala. Vale. Artuan lehen gaiak eta hobeto pasatzeziala gure estomago barrua. Vale. Bueno, bueno niko vale. Okina naukela, bai, berdina pasatzeko, okina bai. Digesti joakin berdina pasatzek. Bakasu honetan, nik esango nuke ez tala hola. Bizkaia aldian, Bizkaia iparraldian, mungia horringurun. Bai. Arto txikerra. Arto, oida. Oida, oida, hortik handao baritate famatua txakin hartuana. Bai. Eta hor, otxura beti izan da, artoa laben sigortzeana. Ni ez dakitzatik, ba, aningur urtan. Pixkat lehortu ondo txikitu alizateko, ez da? Oida, oida, vale. Oida. Ta nik nahi iruditzen zait, hau nire teoria, dia, beste hainbeste teoria bai. Eta egite jutena, eta lortu zuela artua, nola esan zailo, arra, eukitzeko ba, etortzean, ja, lurretatik handa jasotzen zunean, ja, azileak arra eukitzeko. Bai. Arrautzatxo bat, tximeleta baten arrautza bat. Bai. Hoi, ekin ezina da, batez ekologiko nahi baldin bagea, ekin ezina da, eta hoi urtetan da beti izan daola, ez? Ba, hoi hiltzeko laberatu itzezuen temperatura bajun egun askotan, egun askotan, bi hiru egunetan, labian sartuta. Bai. Ta hola, lortzen zuen hartua eukitzia, o hartua mantentzia, o gordetzia, bai hartu onda, bai irinen, urte guztiako. Bale, bale. Ze, ez baldin bazatxo sartzen labian, hor eukitzeu beak bere bitxua, o bere zomorrua, eta ekaina alden oaintxe gainea, oaingo berokin da asteianak. Izorratu itegoa. Tximileta bat baten azikia. Eta hartu bat zehontokin, hartu erin bat zehontokin, oain tximileta, kateatzeia oharrak. No. Horreti, batzun ona, batzuk. Ona, eta ematik igual, dai. Prozesu hori tezilela, eta hartua, igual lehortu horri eta gero, ba igual osasun garri joa guala. Oita. Oitek asuntua. Oso ondo harrapatuet.